38. orrialdeko 35. ariketa honetan eskatzen dugute arrazionalizatzea amengo zatikiak. Arrazionalizatu eta gero simplifikatu. Vale? Bueno, danetan daukagu erro bakar bat izendatzailean. Ez dira agertzen ez batuketarik, eskenketarik, bai? Eta agertzen dira batutan gehienak erro karratuak eta beste batutan karrotak ez diren erroak. Guk hemen egin behar duguna da bakarrik galdetu ea zenbatiaz bidertu behar dugun izendatzailea dagoen erroa desagertarazteko. Erro karratu bat dagoenean, erro karratu horrek daukona da bere buruaz bidertzerakoan desagertzen dela. Orduan, lehenengo adibidez. Hiru zati erro hiru. Zeingo dugu? Erro hiruaz bidertu. Eta segeratzen da? Hiru erro hiru, zati hauze hiru. Eta orain zer? Simplifikatu. Emaitza, erro hiru. Vale? Beren kasuan. Bi erro hiru, zati erro bi. Beko erroa desagertarazteko, erro biaz bidertu behar dugu. Berez goiko ere, bider erro bi. Orain, bi bider erro sei geratzen da, zati bi. Hauze bi dalako. Simplifikatu, erro sei. Vale? C. Hiru zati erro amabost. Bueno, egin behar dugu bidertu. Erro amabosteaz, goian eta behian. Eta geratuko da, hiru erro amabost, zati amabost. Hiru zati amabost aldugu simplifikatu. Eta ze geratuko da, erro amabost, zati bost. Vale? Porratuko ditugu hauek eta egin dugu zaren bigarren errokoak. Lau zati erro amabi. Lau zati erro amabi, bider erro amabi ingo dugu eta bider erro amabi. Segeratzen da, lau erro amabi, zati amabi. Simplifikatu aldira, eta geratzen da, erro amabi, zati hiru. Baina erro amabi, alda simplifikatu, alda errotik atara, ze deskomportatzen badugu, hau igual, esan izango beharrezkoa, arrazionalizatzerakoan. Simplifikatzerakoan bai, orduan. Bi berbi bider hiru denez, hemen aldu gatara bi erro hiru, zati hiru. Eta holan idatzi. Vale? Ohitura moduan, entrenamendu moduan bakarrik, ametikona, pizkat, praktikatzeko ditugun propietate guztiak. Hiru zati bi erro sei. Bidetuko dugu, erro seiaz. Ez bi erro seiaz, erro seiaz bakarrik. Nahiko da, erro sei bi erro sei, erroa desagertzeko. Hiru erro sei, zati bi bider sei. Hau da, sei eta hiru aldirene simplifikatu, eta geratzen da, erro sei zati lau geratzen da. Eta maitzeko, bi zati hiru erro bost. Ogoratu, bi hiru erro bost, bider hiru erro bost berbi egin behar dugu, barruan bost berri du geratzeko. Eta goian, errepikatzen da hori. Hiru erro bost berbi. Eta geratzen da, bi hiru erro bost berbi, zati bost. Eta maitu da.